Materren bi kide berri oso berezi ontziratu zaizkigu azken aldian. Bio eta Zabor, itsas erraldoiak. Itsasoaren handitasunean ezkutatuta zeuden, ikusezin. Baina gutxi batzuei garrantzitsuak direla iruditu zaigu eta auzolanean eraiki ditugu guztiok ezagutu ditzagun. Ezagutzen dituzue? Zabor itsas hondakinen monstruoa da. Gure etxeetatik atera eta ibai eta haizeak eramandako erabilera bakarreko plastikoz osatua dago gehien bat. Oso poteretsua da. Minuturo kamioi bat adina plastikoz handitzen baita. Bio berriz, biodibertsitatearen dama da. Izaki bizidun guztion sare konplexu eta delikatua. Izaki bakoitzak funtsezko pieza bat da sare honetan, behar ditugun bizi baldintzak egon daitezen. Zergatikan ez dira ezagunak? Zabor gehien bat ezkutatuta dago itsas ondoan, sakonera handitan. Gainera, ikusten den gutxi hori azkar batean mikroplastiko deituriko pieza txiki txikitan bihurtzen da. Hain txikiak non uraren zikloan lurrunduz, planetako aire, lur eta ur guztietara zabaltzen den, baita gure gorputzetara ere. Bio, tamalez, oso ahul dago. Seigarren desagerpen masiboa sufritzen ari da gaixoa. Azken aldian, animali ornodunen 78%a galdu du. Gune basatien 90%a suntsituta ditu. Eta ez denez asko ezagutzen, zaindu beharrean erabili egiten dugu soilik. Zein onura dituzte? Zaborrek abantaila pila ditu, zu kezkatu gabe eta eroso bizitzeko. Zaborrek dio, erosi eta bota, ardura gabe kontsumitu eta ez pentsatu etorkizuneko ondorioetan. Biok, ordea, bizitzeko beharrezko ditugun baldintzak ematen dizkigu, oxigenoa, elikagaiak, medikamentuak, klima. Gainera, sufritzen ari dugun klima larrialdi honen gure laguntzaile amorratua da, gehiegizko CO2 xurgatuz. Nork uste duzue ematen digula osasuna, ongizatea eta oparotasuna?